Egunon, eguerdion, atxaldeon, gabon inkluso, zer moduz zaudete gure ikusentzule maitiak. Bueno, gaur nator kriston energiarekin, osea, ez dago bat ere gaixo, oso girago, gogotxu, badugu gaur gonbidatu, bueno, super berezia. Fuego, naiz Rafa Mendez. Hori oso ongi dago eta oso ongi dago egia izatea hori guztia. Zuzer moduz giotzan. ¿Sabes? Badakitu zer behar dudan hemen soundu bardean Jogurina Boroba. En el precipicio. Muy centrada. Como huele aquí a basura. Ai ama, mundua bada toki bat non gure bizitza bizi. Beste gunean raiau nintzen mordo bat eriotzarekin. Nengoen oean sartuta eta zonuen, hile ingo naiz, eta ez daukat beste aukerarik bizitza, hau bizitzea baino hilarte. Eta horrela hasi nahi dut gaurko kapitulua, energiaz beterik. Joder, Daniel. Energiaz beterik. Ninegoen hemen, emozionada, llena de energia. Baten izan da, bajon, Zuak itun orden metrika. Baizu, pues nire erregutzen gauza bat. Esan. Neri eriotzak ez nago raiatzen, baizu zer raiatzen hauen? Esan. Denborak. Oh. Eta, kontatuko ez zer raiatzen hauen. Vale. Ja, full rai, Ni nahi nuen raiatzen hau argi hau, zego barra izorela. Como erdiongi ikusteko. Argiztapen latza, gaurkoa, latza. Begira, hau zeukat itxita del sueño que tengo. Bai, del sueño, va a ser. Sí, de otra cosa no va a ser. Raiatzen hau denborak, ze nik baitut ja aurten betetzen dut 29 urte. Hostia, tu! Geriatrik. Datorn urtean ja 30 urte. Bai. Eta niri igual zait 30 urte izatea, raiatzen hauena da, gelitzen zaizkidala minimo beste 30 urte. Eta benetan pentsatzen dut, eta hoi igual da como depresion ez dakit, baina zer egiko dut hainbeste denborarekin? Como, no? Zer egiko dut urrengo 30 urteetan? Baina munduaren botere ardatzak kolapsatu egingo du, ozono geruza utzi egingo da, zerua eroriko da gure aurpegiaren gainean. ¿Qué va? Si el agujero de la capa de ozono, no da hori. El hole. El glory hole de esto. Izten ari da. Izten ari da, konpontzen ari da. Izten ari da. Egin diote una reconstrucción. Reconstrucción del himen, dena perfecto. Ai, Jesus. Eta orain ez dago kontaminaziorik. Puta travesti de mierda. Orduan mesedes bota zuen pila guztiak itxasora, arek eta azkarran amaitzen den. Egia bada, adimen artifizialak kendu behar digula lana, pues kentzea ja. Telesail hau, A-arekin egitea oso erresa izango litzateke. Ni zergatik jarretzen dudanean, zergatik nago hemen gaur goizeko 6 erdiak, adimen artifizialak egin badezake hau. Ba egitea, eskatu chat GPT-ri egitea, egin flop kulturako kapitulu bat, por cierto. Ez dugu hori egin behar. Beste, broma da, Vale. no sé qué, jaja, risas, irago superkonte, beste 30 urte, yuhu! Daukogu como rictus gotiko hau nik sartu dudana pixka bat indarrez, baina amaitu behar da, venga. Itxein, eske, A-ari buruz hitz egiten. Alkoholikos Anónimos? Joder, berez gaude hemen estaldurarik gabe. Jo, pues eske aurreko astean, badakizue A-ak egiten dituela flopkulturako atalen como sekzioak idatzi. Bai. Eta dira, oso divertigarriak askotan. Eta beste egunean, Ez dakita indibertigarriak diren. niri batzuk grazia egiten diate. Adibidez, hau, egin zen grazia desente jartzen duela. De Bob Esponja a Ana Obregón analizando dinámicas de pareja. Bagaregu, Bob Esponja eta Ana Obregón. Increíble. Bai. Egin un bikotien kapitula oso divertigarria iruditzen zaidan. divertigarria. Gero entzun nuen tasanean, ze graziosak garen, ez dugu eraman behar beti soziadea konpontzearen zama gure solabaldaren gainean. Ez. Batzutan ez gaitezke bakarrik jolastera a los pedos las kakas. Bai, eta de hecho gaurkoan izango dugu asko de pedos y de kakas. Bai, horregatik, baino hori baino nahi dezut galdetu berriro ere. Zuak izun orden metrika? Bai. Un poco mal. Dabil konmozio pixka bat egoten. Eta nahi dut marraztu parabola bat gure entzulego ignorantearen zat. Metrika da tipa bat kantatzen dauena. Fin, ez badakizute, zuen erasua da. Bai, quiere toto de loca. Horixe bera. Perra por la boca. Eta bazegoen diskurso asko den plan, wow, musika urbanoan figura femenino disidente bat asko simpatizatzen duela LGBT kolektiboarekin. LGTB. Eskerrik asko, bai, oso predeciblea naiz. Eta egin du mierda bolo bat, porque egiten ditu, eta fanda kantatzera zeziarmi sarietara direla, pues como sariak. Eta berdin da, porque berdin da. Jende osoak egiten ditu akatsak bizitza honetan, nik pintatu dotilea.
Baino gero, egonda bastante revuelo, akatsa nola justifikatu duenaren inguruan, entzun dezu honen inguruan zerbaiten emaite, kutxun. Bai eta ez, osea, eskerin azkat iritzi aurre kontrajarriak. Vale, es que nik daukat jauzi da como diskurso mierda oso honetan de. Bueno, baina es que ni ez naz posizionatu behar politikoki queda en plan, ja, baina mundu osoa geunden azpitik en plan, ama posizionatu. Nik hori ez dut ikusi, Nik bai. Ze uste dezu hola tal cual esan duela. Bai. Esan du, nire idealak doaz bigarren, zen nire lehen doana da nire jateko beharra. Con una cadena de la Hello Kitty de diamantes. Baina nik ez nuen nola ulertu, elkarrizketa. Baina ez duzu ikusi. Bai, hori bai. Eta nik ez nuen nola ulertu. Nola ulertu zenuen. Pues nik ulertu esan dezuela, pues bai, akats bat izan da no seke, baina bueno, lehenengo gauzan izango da nire bizitzan, jatea, oza, lan egitea. Oza, ni ez diraiz, como responsabilizatu beti, ea nor kontratatzen hauen eta nork ez. Y no me gusta el feminismo porque es muy chapas. Hori zuten zuen. Ba, beste titular bat da. Asuntua da, berdin diola. En plan, thought process honen amaiera da, metrikak iritzi hauek ditu, suda, artista guztiak daude lobotomizatuta, eta dira pertsona ez idoneoak, zeren eta mainstreamaren zirkulo jakin batzuetan sartzearako, zaude kontraktualki behartuta izatera una CSI, una centrista, eta horregatik egin du Samantha Hudsonek diskurso hau en los premios, no sé cuentos. Samantha Hudsonek ez izan centrista Daniel. Badakit, baina hori. Batzutan deskafeinatu behar dezu zure diskurso propioa esfera batzutara heltzeko. Ez nago ados. Ez dozu uste? Ez dozu uste? Ez. Zer gaitik? Ze gauza bat da deskafeinizatzea, pues adibidez, Samantha Hudsonek egin duen diskursoa feroz sarietan, a ver, nik ez dut placententzat izan dela revoluzionario, eta hori izan dela, bueno, bere bizten entzun duten diskursorik onena, eta izan da, bueno, esan du la ultraderecha, Asus Campa, no? Campasu Sánchez. Hori. Bai. Campasu Sánchez. Vale. Baino, nire izan da como diskurso super basiko bat, o sea, super ongi, baino, como... Descafeinao. Descafeinao, vale, baina bat da, hasta ese punto descafeinatzea... No, ez dia kasu berdina, Edo zina pringada joan zenean al hormiguero. Bai. Eta beste gauza bat da esatea, el feminismo es unas chapas, nik bai. baina hori perezón, o sea, orain ja, igotzen ari zara, a un carro que no te corresponde. Porque bera va de feminista, igual es como ahotxan, baina zen nahi dut, bera bestietan eta no seke, eta beren bestua da como alduntzailea eta no seke, gero orduan ezin duzu hori esan, porque orduan demostratzen ari zara egiten duzuna da, karro batera igo, saltzen duelako, baina benetan ez dira zure idealak, eta hori ere egin du Bibitrix, eta askok egin dute. Total, eta badago argumentu hau non musika urbanoan registro apurtzailearen parte badela erakustea, figura femenino incorrecto bat, figura femenino erratiko bat asko esaten dela orain. Las folclóricas. Edo figura femenino bat ez daukola konpromesu ferreo bat, ze ez dugu behartu behar munduko pertsona osoak, edo ez munduko emakumeak bakarrik, konpromiso politiko ferreo bat izatera. Orduan badago diskurso bat hor, eta badago diskurso bat beste aldean. Horregatik nire konklusioa da, suda. Neri pereza horako diskursoak ematen dizkit, jazta, metrika ez dut esan gora ez duela inoiz entzungo, eta jartzen baute toto deloka joan gora izela lekutik, ze ere ez. Horregaitik. Baina, sin más, ez nuen asko espero tipo honengatik, eta orai, are gutxiago. Horregatik. Bai esango dut... Artistak ez dira zuren lagun. Bai esango dut... Ez dela izan pertsona bakarra sari horietan egon dena. Aha, noski baiet. Igual izan da emakume bakarra. Bai. Igual ari gara galdetzen eta kuestionatzen bera, emakume denean. Bai, baina beti ezala, galtzen dugu ja esperantza bestiengan. ¿A quién le vas a pedir explicaciones a Santiago Segura? Ja, baina kontua da, pertsona horiek jarritzen dutela bere lanarekin, bere publikoarekin, bere indena perfektorekin, eta bai, kantzelatzen ari dira metrika, joan delako sari hauetara. Horregatik esaten dut, que badago diskursoa alde batean eta bestean. Sin más. Eta igual ni naiz zentrista esateagatik me la pela. Nik ere Ceciar miseriak ez dituen ezagutzen aurten arte. Osa, bai, entzun nuela existen zirela, baina izatzen como gizoren sari batzu como sin más, eta guate berret, baina aurtengoa izan da como super lotxagarria. Orduan, jo que se, uretzen dut, ez dakit. Eta hauzen pixka da aktualitatea. Ez que me la pela. Bai, aktualitatearen ondarekin jarraituz... La Marrash. Sobrepeso tiene todo el mundo, un cigarro no tiene nadie. Ba, Triana Marrashek ja ez du sobrepeso? Correcto. Ze egin ditu, igual, 15 ebakuntza, egun berean. Ebakia izan da. Nire goizeko kafea bezala ebakia egin dute. Igo du argazki bat, eta oraintxe bertan bere... A ver... Zintura, bere gerria. Gerria da hau, ez? Ez, gerrikoa gerrian jartzen da. Eta hau da gerria. Vale. Kadera. Ez, gerria da zintura. Ah, egia. Zinturon, zintura. Ui, zagatik, zinturon si ez da hemen jartzen. Neska, pues hori ja gaude linguistikan sartzen. Bueno, eta da, baina katilu honen tamainakoa. Horixe bera. Ke barbaridad. O sea, love her.
Dago guapísima, da bilorai super bere augean, bueno. Triana Marras. Love her. Eta ikusten, gaude momentu batean, non daude begirada puntuan personalidade femenino disidente mordo bat. Zeitza egin dugu momentu baten metrika, Marras eta Samantha Hudsonen inguruan. Orduan, gaude momentu baten non mainstream kulturalaren parte dira feminitate disidenteak inoiz baino gehiago, edo pertsonai transfemeninoak inoiz baino gehiago, egon zen iaz Carla Sofia Gascon, eta nahi dut hau lotu nire urrengo gaiarekin dela norbaite jarri zuen tweet oso barregarri bat. Dela Oskarren Akademiak ez badu Carla Sofia Gascon bat, asignatuko zaio bat. Eta hau da bile egiten nola ditzen da Oliver Latxe. Oliver Latxe ez duzik egin du pelikula hau ditzen dela Sirat duela denboraldi bat ikusle batek komendatu zigun. Eta pelikula sin más, ez dut ikusi, baino zuzenaria bada bastante kuadrimer. Baina gaur zineasta bat daukagu podcastean, así que igual berarekin komentatu dezakegu. Badena perfecto, igual sartzea. Bai, noski baiet. Sardadilla kalabazan gure gaurko gonbidatua nire maitalerik sutsuenetariko bat. Asier Mendinueta. Artxiki, zulo handi. Be, jondei ala, Asier, zer moduz? Ez dut dire buruan zuten. Hori bai entzun duzu? Horai. Vale. Venga, dena perfecto. Zer moduz daude bihotza? Ongi urduri, bengoizeko 6 terditan. Goizeko Horixe da. seiterdiak, que barbaridad. Ez que astraliatu azarenez aldatu dugu gure ordutegia, zezu hemendik bazoaz lana egitera. Lan egitera. Bueno, Minara. minara, bai. Vale. Ez egit orkestu behar dugun orden. Aurkeztu zure burua. Askar. Vale, bani Venga. Asier Mendinueta naiz, argazkilaria, Uah. Danielen pixukidea, Uah. Intimitatea. Ere ezaguna como La Rosario, edo La Bai, Charito. la Mendi, Bai. la Charo, La osa. la Osa. mayor, la menor, Artxiki. Osa mujiko. Artxiki, hartzanti. Bai. Dena perfecto. Eta hori zen, dena perfecto. Entzun duzu noiz flop kultura? Demoraldi hau ez. Zen nik uste dela Danielekin bizitzeko efektua, Claro. egunen entzutea, nahikoa da, eta etxetik ateratzen bada eta podcasta jartzen badut, nik uste bueltatu behar izela pixkat Kanye West Ja. defektua. Piskat obsesionada. Bueno. Bueno, baina zu badakizu galtzen dugula Kiki edo Bouba, zu zer ustuzu dela Kiki edo Bouba. Eta nahi dut aipatzea, galdera hau egin baino lehenago, zurekin hitz egiten nuela mordo bat Kiki eta Boubaren inguruan. Orduan nik badakit, baina mesedez kontatu gure entzulego simple Nik ez ignorantzeari. dezaket zer pentsatzen dudan. Zer? Bouba zalantzarik gabe. Kontatuko diguzu? Nik uste zera zero Kiki. Justifikatu erantzuna. Porque, azteko, forma, zara zu, en plan, hile. No, en plan. Eta gero, ez daki, zure energia da beti como oso lasaia, como oso Bai, egia da. chill, como oso eterea incluso. Etero? Eterea. Vale, Ez vale. etero. Mhm. Eterea. Ni uste zera Bouba. Zuk zer txago zeruke? Ni, bai, Bouba naiz. Oso lasaia naiz. Egia da, kanpotik ni oso pertsona lasaia naizela, baina barrutik askotan nagoela Deskiziada. deskifiada batzutan bai. Artista deskifiada. Baina ezin desan Te pega kanpotik bat eta bien, barrutik bestea. Ez Ezin da zu nik bat. Kanpotik eta barrutik Bouba. Boba Fett. Bai, bai te Beti pega, nire ustez, rollo, te pega ser artista beko obsesionatzen direnak beren lanarekin, beren obrarekin, rollo, ezten zara Mhm. argazkiak egiten, eta de repente egun batean egiten zu argazki bat pertsona hil bati, eta de repente es como que obsesionatzen zara, eta nahi duzu fotografiatu como hil diren pertsona guztiak, eta no seke, Ni nahi dut, te pega mogollon. Nekar fotografia. Adibidez. literal. Nahi dut profundizatu gauza batean, dela lehendabizi zure obra, baino, hor sartu baino lan hau, oin esan duzu hildakoekin obsesionatzea, eta nahi dut profundizatu zure obsesioarekin, Bjorken obsesioarekin. Bai. Zaude, zu eta Jogurina Boroba, Bakarrik zaudete- munduan. Munduan bakarrik zaudete Bjorkekin obsesionatuta, baina Bai. obsesionatuta hasta la muerte. Bai. Eta hau nondik jaiotzen da. Ba, Bjork niretzat da artista, horrengo artista, igual, ez dakit handiena esan, baina bai, Esan duzu zuretzat. niretzat. Porque munduko artista handiena ez da. Bai, izan da pertsona bat urte askoz oso fresko mantendu dena, eta beti experimentatzen ibili dena, eta ez da izan, ba, jo que se, motomami experimental, eta de repente looks, pues, gelditzen da gauza batean, hemen, shake. Gelditzen da, pues ez dakit, osea, Bjork beti ibili da experimentatzen eta gaur egun oraindik, naiz eta izan proiektu handi bat, edo Islandian egindako
pintxa bat bilanzikoa gartzen, pues, beti dabil Hori bai gertatzen experimentatzen da, bai. eta jende gaztearekin kolaboratzen eta horrela. Jogurina bezala. Iruditzen Björk dela oso true to herself, Bai. beste artista asko ez diren bezala. Porque bebai, berdin zaio, modu batean oso erakargarria dena dela, en plan, bera bizi da Islandian bere igluan, eta jadauko bere bizitza eginda, orduan atera dezake benetan Nahi duena. diskurso musikala, soinuaren diskursoa aurrera ematen duen gauzak. Ze zuzara, esagutzen duen pertsona gehiena, entzuten duena bozinas y batidoras. En plan, musika alternatibo guzti hau, Belfik esaten digu txiste hau de, no, zuek zarete zirefiloak, porque gustatzen zaizue ikustea pantalla bat beltzean soinuri gabe eta esan, hau ze hona den. Eta beste txiste hau daude, gazte alternatiboek entzute dute dagoen soinurik okerrena mundu honetan, eta zu batzutan zaude zure gelan, Kalean. benetan musika entzuten horrela. Bai. Nik horretik jaten naiz, eta obra bat dago hortik, eta nagoen plan, temazo, arka. I love this song, batidoras. I love Bai. this song. Zare, insoportablemente alternativa. Hau benetan, eske nik bazuten saiatu izan naiz en plan, gazte modernoak bezala izan behar naiz, voy a escuchar arka. Ez zaiz gustatzen. Ja, ulertzen dut. Bai, ulertzen ez da. dut. Osa, insoportable da, baina ez dakit mundi heldu den. Nik arka adibidez zautu nuen bere arka diskarekin, eta ez da hain eksperimentala. Erakutsi dut asko gustatzen zait, bai. Bai. Baina ez dakit mundi heldu den, desarrollatu den gustu ustela. Baina eski Björken diskoak, soy una plegak esan duen bezala, no se lo comen ni el ácido. O sea... Eta zitzen duzu. Denak. O sea, click play. Click eta play, diskoa. bai. Wow. Homogenic poop. Venga. Eta Zinda zure guzti- 2025koa bestirik entzunena. Eta guzti ere Anoni ikusten. Bai, eta berriro joan behar naiz. Ai, Anoni. Zu eta jogurina, es que sare como... Es que estará yogurina. Yogurina Bai, da la... bai, Qué bai. fuerte. Jogurina da la osa mayor eta zure la osa menor. Jogurinaren gorputza beste basija Bai. batean. Eta bai zarete Anoni eta Bjorken fan kluben presidenteak. Bai. Bera da presidenta da ni naiz Vicepresidenta. vicepresidenta. Bai. Eta jazta. Que Wow. fuerte, Baina- Anoni. Konta jozu beren zurego zoragadiari, nor da Anoni? Anoni da, uste dut, artista britaniarra. Bitartean Igor bilatu YouTubeen Anoni. A-N-O-H-N-I. Jarteko segundo batzuk gero, como ikusteko. Bai. Anoni and the Johnsons. Anoni and the Johnsons. Bai, hasi zen Anthony and the Johnsons, bai, bueno, transizionatu zuen. Eta egin, dena da Anoni. Alakatrans! Ba, Anoni da hori, artista britaniar bat, dela 10 urte askoz famatuago zela, eta egiten ditu, bueno, ez dakit nola kategoritzatu, musika indie, balada, experimental, Bjorken antzera, baina, bueno, askoz intimoagoak, eta bai, bueno, ez dakit, da niretzat, Bjorken gainetik, Anoni gehiago emozionatzen dit, Wow. bai, eta hori, orain diska bat aterazten dela urte bat, urte terdi, eta Donostian ikusi nuen, eta bueno, izan duzen esperientzia religioso, hori da nire lux, Wow. da Anoni, ni Rosalia ni mierdas, Anoni. Hau. Eta hemen duzue zuekin Anoni and the Johnsons. Think that I could live without you by my Eta hau izan da elkarrizketa, eskerrik asko etortzea gaitik. No. Hau da, como oso irratiko bet, ez? En plan, Bai, eta uzten zaitu zegoa, Anoni eta Osea, Johnsonsen zu- ahots lausorua behar. herri txiki batekoa zara, eta zu batean herrian ezagutu zenuen Anoni and the Johnsons. Bai. Bai, Ez dut aldatu Ez que zen. naiz kronikali online. Kronikali, ja. Bai. Bai, gabitz egiten como perfil psikologiko bat zure palada refinatuaren inguruan, artearen inguruan, zegero basatoz zure obra aurkeztera, baina nahi dut audientziarengan perfilatzea, que pertsona guzti hau jaiotzen da... Zer, nire herria? Arbizu. Arbizutik, bai. Arbizu. Famos arbizu, Bai. txistorra, pillo, repara. Hori da, hori da. Pello reparaz, es mi vecino. Zer guztu zu peio reparazek entzuten duela Anoni and the Johnsons? Azakit, galdetuko diot. Oin aldatuko dugu elkarrizketaren fokua guztiz. Pello reparaz, ze modu zan txikitan? Azakit. Ja, badakit. Rebaz txikitan ninagoen. Lo cojo de tu padre. Ez dakit hainbeste urtera ematen zaeten. Baina, bueno. Amarren bat. Badia. Badia, baina, bueno, orduan, arbizutarra, Ez dula. ez da sakatu bihar estularen ondoren, maite. Arbizutarra zara, eta dituzu zure inkietude artistiko guzti hauek, nola bizi duzu queer ruraltasuna alderdi honetan, Ruralidades queer. jorratu nahiko zenuke zure ruralitatea, bazen ituzten behiak eta oioak etxean. Oiek bai. Ikusten? Bai. Bai, niretak bai.
Pink Flamingos. Pink Flamingos da, nire aita da Divine. Ez ni beti bizitzan du naiz arbizun, bueno, ez dakit, por suerte, por desgracia, baina ez dut izan aukerarik herritik ateratzeko orain arte, orain pues, pertsonarekin bitnez. Bai, nire egalaren azpian hartu zaitut artista emergente bezala. Baina ongi, nik beti asko, bueno, nire identitate Disidentea. Disidente, baina landaguneko identitate asko, ez dakit, nire hitza, partekatu dut, beti aldarrikatu dut, eta uste dut garrantzitsua dela ere, pertsona disidenteak eta herrietan galditzea, eta ez beti, pues, kesi Berlin, kesi Barcelona, kesi zaize, pues, bueno, ongi dago, ez dut deskartatzen, olako hiri handi batean bizitzea. Izan zare, el mariquita de tu pueblo, Gia de tu bezala. Ez. Bala. Zan ni beti izan ez petit. Nola da, desapercibida, discreta. Discreta. Discreto, buscamos discreto. John Watersek ere esaten zuen, dela garantzitsua queer pertsonentzat, como gure eszena eta gure identitatea aldarrikatzea bizi garen herrian. Zaila den tokian. Oso erresa da Madrilera joatea eta marikita izatea. Hori oso erresa da, hori edonork egin dezake. Bai, zuk eta biok esaten dugu beti, oso erresa da marikonadak egitea marikoientzat. Total. Egin maritugu marikonadak ez marikonentzat. Hori xe bera. Ere marikonentzat, Porque ni, adibidez, gero, ez dakizu egertzen zaitzen, baina nire showetan nahi dut etortzea gays and girls. Nahi, bai, baina errezagoa delako. Baina, eski gero, eta gero ere, porque nire esperientzia nahi dut jenda involukratzea showan. Bai. Edortzen diran heterosexualak emlan, ai, no, que lotxa, bai, ez nahi dugu erabakitzea showaren bitartean ea gustatzen zaizun edo ez. Nahi dugu ja etortzea prest. Ni berdin pesatzen dut. Ni ez nago oso ados queer komunitatean sortzen den geto ezberdinak, plan, que si, las sosas, que si, no sé qué, que si... Gero itzen dugu zure kulturaren inguruan. Nola... Ez mistoak edo... Bai, ez mistoak. Seguruak. Osa, ni gustatzen zait denetarik dagonean, berdin zait, taberna bat, espazio seguru bat, baina... Espazio seguruak izan. Hombre, espazio guztiak by default seguruak izan beharko lirateke, baina gero pues errealitatea. Baina zure laguntaldean ez badago emakumerik, zure gay laguntaldean, pues... vale, sobre esto diosuna, ¿no? Como bakarrik geiak edo bakarrik boierak edo bakarrik tal. Que guai da, como igual batzutan espazio jarik izatea, dana perfecto. Baina egia da, ja, como que gauza asko kuestionatzen dira, ez? Eta gero askotan jendea, como que zitu beste realitate asko ezagutzen, edo planteatzen, porque bakarrik bizitira como con sus gays, hitz egiten como de gestación subrogada eta de holes, eta getzen dira. Bai, somos guapísimas, no sé qué, bimbo, baina pixka gehiago. Como argazki hauek. Cómprate una gallina. Argazki hauek dira como zazpi gay con crop top, en plan, Ariana Grande. Bai, nola da, Madrid is not ready for us. Bai. Sin más. Bai. Tio. Bai. Ez dakizte galtu behar nuen. Beira, urrengora pasatuko dugu. Atzen zuen podcast bat zuena pringadarena hitz egiten zuela folkloriken inguruan. Zer nago, nahi obsesionatua folklorikekin. Bai. Zerreki? Las folklorikak. Esan zergatik, esan bat. Beira, porque ni beti pentsatzen dut folklorikak eta uste dut, pues, Rocío Jurado, Pantoja, Carmen Sevilla, etc. Baina badago, askoz gehiago horren atzean. Badago. Baude beste artista asko, igual ez da eta Marikoi Mordobat. Baina oso interesgarrak Marikoi Mordobat. Los mariquita que me quieren mucho. Komunitate oso handiak, eta baude jende oso interesgarria, adibez Lagoia, ez nuena ezagutzen. Beira. Porque gero daude, como folklore marruan sartzen dira las kupletistas eta no sé qué, eta como que badago submundo handi bat, eta sartu dut pixka bat hortan, Os aviso. Urrengo ataletan igual hitz egiten dizuet gehiago. Egin dezake atal bat folkloriken inguruan, nire dago bastante ready. Baina informatu bergara ongi, porque baude batzuk oso interesgarriak. Eta hau lotu dezu gaurko... No, eskarintzen bezatzen, porque John Watersena ere horra aipatzen zen etorgatik. Queer, argazkilaria zara. Behar. Zure lehenengo argazkiak nori egin zenizkion? Zergatik argazkiak? Zergatik argazkiak? Bai. Ni sartu nintzen arte eskola, nik egin nuen arte batxillergoa. Como una woman. Eta gero sartu nintzen argazkilaritza goi maila ikastera, pixka bat. Orduan bazare jantzia, artista jantzi bat, esare autodidakta. Bueno, bai. Vale. Nepo baby. Nepo baby, arte eskolako Nepo baby. Hori da. Eta hasi nintzen pixkat, pues, perkaritatetik, nina nuen diseinua ikasi, baina diseinua ikastera oso garesti da
horrelako karrera artea ikastea oso garesti da. Eta sartu nintzen argazkilaritzan, batxillergoan argazkilaritza ikasi nolako, lau dentakeri. Eta gero bai, bueno, hor bilatu nuen toki bat non nire ideiak azaleratzeko toki bat, ez? Ni beti batxillergoko 2 urte horietan nakon frustrazio handi bat, nik ideia asko nituen, baina ez nakoan teknikarik eta zer orduan zen beti da. Zait pintatzea gustatzen, ez zait eskultura gustatzen, ez zait horrelako gauza gustatzen. Baino artea bai. Claro. Eta argazkilaritzan hasi nintzen eta ja berehala kriston lanak edo bai oso gustora sentitu nintzen. Egia da travestismoarekin oso lotura handia dagoela nire argazkilaritzan hasierak, ze bai, zurekin edo durantelarekin eta nire lehen lanak egin dituen. Horregatik galdetu dut. Gainera eskizan ziren argazki, super prekarias da hitza, porque eskola maizen dituzten medioak eta barba izatzen, como momentuan en plan, zer egiten dugu, no seke, eta jantzi eta 4 fotos eta no seke, eta gero nik zen en plan, pues a ver zer egiten duen pertsona honek argazki hauekin. Ez que da flipantea egiten duena. Porque ez da peloteo ni nada, baina eske lau argazki mediokrerekin egin zenuen obra de arte bat. Hau da, zuk zuri egin zizun liburu hau non, de repente... Pues de repente como que aldatzen zenituen formak, eta pixkat collage, pixkat fanzine... Bai, nire argazkiak bai gustatzen zait digitaletik ateratzea eta erabiltzea objektu bat bezala eta collage bat egitea, edo fanzine bat egitea, edo argazkia puskatzea, eta horrelako, argazkiak ez izatea bakarrik argazkian dagoena, baina baizik eta argazkitik kanpo dagoena ere. Bai. Torrant pixkat nik uste hortildu da. Dituzu, hainbat birtute oso notable argazkilari bezala, eta egin izan dut lan argazkilari sorta batekin ez 1000, baina bai 15 edo. Eta somatzen ditudan bi gauza dira, batetik ez dezula bat ere jartzen fokoa argazkien polittasunean, eta bestetik egiten dituzula 4 argazki. Eta zetezu, lo tenemos. Eta hori, nik artista bezala balio esten dut hainbeste. Nik ere. Ezin gare egun osua. Gainera, dragean bagaude, gare como una bomba de la relojería. En plan dabil momentu osotan pelukia erortzen, edo betileak despegatzen, edo ni izerditzen nabil. Orduan, 4 argazki. Eta gainera, como que, teknikoki oso ongi daude, baina, ez da rollo... Ez da enongi, Baina, orgatik diot, ez da como, hau perfecto, uno, porque no sé qué, no, den plan, pum, tal, ¿qué te transmites, zer, tal, eta, ustut bauzula nortasun handia argazkilari bezala, beste argazkilari askok igual ez dut hainbeste nortasun, porque da como oso, hori, pues bai, fondo txuri bat eta jarri eta argazketena perfecto, eta guai, zuk como irakurtzen duzu eta guai da, eta nire ustez, guaiena, hau naztu dudan hau, artistok, beste artista batzuekin lan egiten dugunean, utzi behar diegu haien bizioa. Beraiei egiten. Bai. Eta nik beti aldarrikatzen dut hori. Osa, zaten diatenean, pues noiz behar eskatu diat argazkire mate egiteko, edo lo que sea, beti da como, vale, zuk nahi duzuna. Zuk esan, rollo, porque eske hor nustez da sortzen denean zerbait guai. Bai, zuzare recipiente bat. Hori da. Eta haiek isuriko dute haien talentua zure barnean. Hori da. Zuk ala uste duzu? Bai, nik, nire argazkiak badaude bibide, bat argazki dokumentala, bueno, nik uste da argazki guztia dira dokumentalak ez, baina bai, pues, kale eta jotea, juergan argazkiak ateratzea, ni saietzen naiz beti kamera bat gainean izaten. Bai, ez izatea kontekstu prestatu bat. Bai, hori da. Eta bai egin ditut argazkiak, non prestakuntza bat egon den, baina bai beti saietzen naiz modeloaren eta argazkilarian artean konexio bat egotea. Ze, uste dut, ez dakit, niri gustatzen zain naturaltasun hori eta ez argazkiak hain teknikoak izatea, edo argazkietan, ez dakit, ni argazkiak ez dira teknikoki hoberenak, zer ez diot garrantzi gehiegi ematen horri, bai uste dut, teknika garrantzitsua dela, baina, ez dakit, nik bai usten dutela askatzen asko, noiz baiten egin duten estudian edo argazkiak, ez ditut gia asko ematen modeloari hau egin, hau beste egin ez, usten dut pixkan naturaltasun hori, eta hor puntu erdi bat bilatzea, ez? Bai, junta usare kremio batekin, non teknika eta formaltasuna eta politasuna ez dagoen ere bai fokoan dela travestismoa, orduan sare el fotografo de las travestis, baina...
Eta argazkilari izateaz gain, bazara ere, bideografoa. Bueno, Cineasta. bueno. Cineasta. Zuk grabatu dituzu, hainbat bideoklip. Milaka. Nik jendia esaten diot, nire pixukidea da cineasta. Vale. Igual Zaiek ez da eran, egia. zinean sartzen nahi niz orain, osartu nahi dut, laburmetraiek egiten, baina bai da teknika bat non material asko behar dituzun, bai teknikoak, bai pertsona talde handi bat, produktuan bat egiteko. Eta badia, bi mundu oso ezberdintze. Beti, nabari du gaur egun argazkilari eskatzen dela ere bideografoak izatea. Bai. Bai, argazki egiten dituzu, bideo hau grabatu Instagrameko ez nago argazkiak egiten. Orduan, Claro, argazkia eta mundu. bideoa beste bi gauza diferente dira, bai. Bai, baina bai, egin ditut nire gauzatxoak, pues, zuekin. Eta bodas, bautizos, komuniones? Ez, la BBC, no es lo mío, ez. Segur. Behin egin nuen boda bat, baina jazta. Zer moduz? Esango zenuke boda argazkilariaren enkargoa aprobatu zinula? Osea, jendia Bai, pozik gelditu zen? Laguntzaile ez da nagoen. Vale, baina ez da nire tokia. Oso ongi iruditzen zait. Bai, Que lo hagan en su casa. Que lo hagan en su casa, en su cama, cada uno lo que quiera. Bai. Baina beste mundu bat. Uste dut, hor badago diru gehiena, argazkilaritzaz bizi nahi duenak la BBC, baina bai asko erretzen du gauz hain errepikakorra eta euskaltzain dira. Eta hain, teknikoa, azkenan bada pixkat fotoperiodismoa bezala. Hemen Nafarroan adibidez, bada gauza tekniko eta simple bat, azkenan, simple ez du nahi. Eta ejerzizio sensazionalista bat egitearren, izan aldezu inoiz klientaren batekin esperientzia negatiboren bat? Asko. Kontatzeko prest zauden bat, izen eta detaileekin adian? Ez izen eta detaileek ez. Vale. Baina bai, nik azkenean nire lanak asko izan dira artistekin. Bai, travestiak, edo musika taldeak, edo horrelako artistak. Eta bai arte munduan ego asko daudela. Orduan, aurten udontan, esan nuen pixka gelditze behar dut, eta beste zerbait egin nire bizian, ze asko konsumitu izan dit, argazkilaritzan mantentzea artista munduan. Baina, bueno, ongi. Bai. Eta orain bizitzara nirekin? Bai. Ego kontuak itzuli dira zure bizitzara? Bai. Aukeratu beharko bat zenu argazkilaritza, zinema, edo... Travestismoa. No, esan behar nuen, aztu zait. Argazkilaritza, zinema, edo... Bero jatea? Zer beste arte esan dugu? Erakit? Argazkilaritza edo zinemaren artean? Zena aukerateko zeruke. Oraintxe bertan? Bai. Argazkilaritza. Bai. Ze askoz komodago sentitzen naiz, zazkenean ni naiz sortzaile bakarra, eta ez dituzu behar esan dutena hainbeste rekurtsuk, izan bat euro material kilatzeko, behar ditut 10 pertsona grabatzeko, argazkilaritzen desberdina da. Eta nire gustatzen zaiten argazkilaritza bai da autore argazkilaritza, edo ez da la BBC, esan dugun bezala. Eta nire gustatzen erakusketa bat, horrelako arte, zagit. Gure eskontzan ingo dituz argazkiak? Bai, altzera egingo dugu. Baina itxusiak? Itxusiak denak. Bai. Taparekin. Taparekin jarrita! Atera, yo que sé, el callo, nire izabaren takoia, no sé qué, blanco. Ai, ze ona. Ordinario. Ai, oso guai. El callo. El callo, no es da callo euskera. Kaiua? Kaiua. Kaiu, nire izabaren zapatan. Galdetu behar nizun beste gauza bat, bai, nik zinemagintzatik entzun dudan iritzi oro, en plan, zinemagileetatik, da zugakotzula ideia bat, eta gero, ideia hori hor dago, eta datozte, kamarak, eta produkziokoak, eta ekstrak, eta vestuariokoak, eta akademiak, eta finantziarie guztiak, ideia horri ematen diote, jipoi izugarri bat, eta hortik gelditzen dena, da pelikula. Bai, arzinak badu, ezaugarri bat, beste arte batzuk ez dutenak, bai dela arte kolektibo bat. Arte bezala ulertzen badugu, ez industria bezala. Industria bezala badago, sortzaile bat dela, produktorea, lo que sea. Arte bezala bada kolektiboa ze pertsona pila da lanean, eta klar, zu gidoilari bezala historia bat kontatzen baduzu, ongi dago, baina gero zuzendari aldu da
gero produktorak heldu dira, gero makillajea, gero ez da, eta orduan hortik atera beharko da lan kolektibo bat, ez pertsona batek. Bai, egon berzara ideia oso du. ados zure ideia Bai. kolektibizatzearekin. Zure ideian sinisten baduzu, zure ideia pixkat libre utzi beharko duzu beste pertsonek lan egiteko. Manipulatzeko. Wow. Bai. Ah, Bakiztorra ezkira izan emuitzen zara, eta pasaden ostiralean aurkeztu zenuen zure erakusketa. erakusketa, separon ikuskizuna. Zure erakusketa. Nola sortu zen, Txutxukun bigarren atala. Konta iguzu, ze egin zenuten lehenengoa, Bai, maiatzan. maiatzan. Eta nolatan erabakizten duten hau egitea? Edo zergatik, edo... Ba, erakusketa proiektu seria hau, pixkat heldu da gure, Willy Torres nire laguna eta nire tartean sortutako elkarrizketa guztietatik, zerbait sentitzen dugu Iruñan ez dagoela espaziorik jende gazte, artista gazteek berden experimentatzeko eta hitz egiteko eta ideia berriak sortzeko, eta bainak enen sortu pixkat toki bat, kasu honetan erakusketa bat, non jendea elkartarazi alko genuke ez, eta pixkat, hortik ideiak sortu edo hitz egin eta denbora hon bat pasa. Eta barte bai, gure arte munduaren kritikaren ondorioz eta bai, pensatzen dugu arte mundua orentxe bertan ez dena, baina bai, asko badagoela oso pixua askotan. Serietate asko du, eta umore asko falta da pixu asko jentzeko gure lan izenik. Ez du uste arteak mundua aldatu alduen pertsonek bai, ez? Aize polita. Bai. Orduan egin honekin proiektu bat, non bakarrik gure lanak erakusti nahi ditugun, gure lagunei, eta hori jende elkartaraztea, ze askotan badago diskurtso handi bat, non perez asko ematen duen ez, badago arte konzeptual bat ez duzuna ulertzen, eta gero diskurtso irakurri ondoren gutxiago ulertzen duzu. Diskurtsa da beste hizkuntza bat. Ordenek nuen goz bat oso literala, non gure lagunak, gure inguruko lagunak eta azkeneko urtetan ateratako argazkiak materializatu, digitaldik fizikora pasatu, 200 metro papera imprimetu eta zerbaitekin. Eta jazta, eta hemen gabil bigarren edizioan, pixat, pues, Eta harrera zoragarri bat izan du jendearengan. Bai, erakusketek badute gauz bat oso bi alde. Inaugurazioa beti kristona izaten da, mundu guztia aldua, zure lagun guztiak, zure familia, zure lagunen lagunak, txakurra, ibalakit, peio reparez. Itziar ziga, eta gero bada beste egunetan erakusketa hilda egoten da. Baina, nik inaugurazioarekin ja pozik gelditzen naiz. Hombre, hori da pixka bat. Bai. Kampanazua. Bai. Gero ja pues gelditzen da. Bai, ze Iruñan arte mundua badago nahiko, ez itzalita, badago artista asko, baina ez dago espaziorik. Badago uarte zentroa eta bar, baina uarte zentroa adibidez, produkzio zentro bat, ez da, erakusketa toki bat. Interesting. Very interesting. Pizatzen nintzen, eskin egiltu naiz, esan duzunean, eta egia da, uste dut gaur egun, euskal kulturaren auge bat gertatzen ari da, ez? Eta uste dut gero eta bai estatu baian, eta incluso mundu mailan, como que ematen ari zaio, mundu mailan egola zen beste, baina estatu mailan bai ematen ari zaiola espazio handi bat, euskal, ni ez dakit, baina espazio bat, euskal kulturari, pues euskal zinemari, euskal musikari, eta gero eta gehiago, ez? Eta, pues como que ari da jartzen, como, spotlight bat, ez? Hemen zerbait guai egiten ari da. Baino, egia da, baloratzen dena, eta horrek bultzatzen duena da, como perfekzio bat bilatzea. Eta izatea, como lehen aipatzen genuen hori, teknikoki oso ona den zerbait baloratzen dela. Ze jendea begira dago. Hau da, orduan da, como pelikulak superprodukzioak, abestiak dira, dela hostiak produktore batzuekin no seke, videoklipak dira increíble, dena da, como oso superprodukzioa. Orduan da, como que nire den ze gauza bera, alde batetik ulertzen dut hori gertatzea, ulertzen dut horren beharra, eta incluso baloratzen dut, pues olako kalitatea eta no seke, baino gertatzen ari dena da, ez dugula disfrutatzen artea, en el sentido de ongi pasatzea, mamarratxeoa, lagunekin gauzak sortzea, gauzak ez prestatzea, como
como nola esaten da, Como una woman. momentuan gertatzen dena. Osea, Espontanea. Espontaneidade hori galtzen ari da. Sorkuntza. Eta galtzen ari da, como que, pues, Mediocridad. mamarratxeo hori, mamarratxeo bai. hori, ongi pasatzearen hori, John Waters dibai, no sé qué, como kontzeptu hau, ez de, joazen zerbait egitera, no sé qué, risas, jaja, como que ez da, como que hori dena da, como mitoaroa, como gauza handia, como no sé qué, que igual de mitoaroa, de igual de lo que sea, ez? Arbizuko rivalidaderik sonatu era, Mito Aroa versus Txutxumutxutxukun. Baino... No, baina, osea, hori zen nahi dut, ez? Como que, guk kontsumitzaile bezala ere, ez du bakarrik baloratu behar, en plan, pues superprodukzio hauek, tío, no sé. No, hori egia da eta esparru askotan gertatzen da. Nik galdetu nahi dizut, artista txiki disidente mamarratxo bezala, igual gertatu zaizula, niri ere artista feista bezala gertatzen zaidan gauzaren bat. Dela, etortzen da, itan feista. Itan fea. Etortzen da jendea, edo etorri izan da jendea elkarrizketa, ez, erakusketara, eta esan dizu zerbait, intentzio oso onarekin, baina oso itxusia dena. En plan, noiz baita zen dizute, es que te dan igual esas fotos ponerlas ahí, no te da vergüenza. Zein ausartaz, Edo aholku teknikoren bat. Bai, hori bai. Bai, hori baino igual lanean. Ni hasi nintzen ez argazkiak ederatzen, kontzertuetan hasi nintzen, eta beti zegoen jendean plan, ai, jarri hemen, ez dakitzea, en plan, txika, nina bil. Ja, badakit. Ja. Baina erakusketetan ez, bai, nik beti baloratzen du gehiago kritika konstruktibo bat, zer, ai, ze ongi, ze polita, eta agur, ez? Bai, hori nire esaten didazu, eta gero beti pentsatzen dut pasatzen naizela. Ez. Zaten dut, esto no me gusta, eso tampoco eta gure beha dolduko. Egia da? Esan dezu baietz buruarekin, fuck! Kritika konstruktiboa ni beti, aunque, zuk, nire erakusketara etortzen bazara, eta esaten badia zu, aspergarria iruditu zait, ba hori izango zen, hoberena eta txarrena, zerbait ari naiz egiten gaizki, ez? Vale, baina zerbait. Zerbait, ezakit. Eta kritika konstruktibak askotan ere izan daitezke positiboak. Hau da. Noski, konstruktiboak. Nire izaten diateran, ze guai ban kantau. Da, que bat nixen sensazioa faltsua dela. Ez dela egia. Porque bestela, izan daiteke, en plan, pues gustatu zait asko hau eta hau. Gustatu zait, sabes, como que da como, benetan ikusten duzu zera gustatzen zaiola. Bai, bestela desatia me encanta, cariño, lo más, ya está. Bai. Eta bai, bigarren atalontan, egin duguna da hartu lehen biziko erakusketako kritikak eta horri buelta bat eman. Ok. Bai. Tartin nahi dugu pixkat proiektu hau, ez dakit zamalozatuko den, baino izatea proiektu bat enon artxibo hau, montatzen du artxibo hau, retroalimentatzen denez, pixkat eta berriro argazkiak erabili eta berrerabili eta hautsi eta orain beste modu batera imprimatu eta pixkat izatea trituradora gigante bat, non... Bai, horrek bai ematen dio xarma, ze hori, hau da, erakusketaren bigarren atala, lehenengo ataletik ze desberdintasun daude, esan bi. Vale. Erakusketan egin duguna hartu, lehen bizi, lehen erakusketako argazkiak eta buelta bat eman, hau da, hautsi egin ditugu, directamente, eta imprimatu ditugu kasi, ez dakitzen man metro argazki, baina... Hori oso harrigarria iruditu zaite. 20 metro erraz. Bai. Guztira ez dakit. Hori zoragarria iruditu zaite. Mai hau bezalako argazki bat imprimatu dugu, eta bai, kritika bat izan duzen... Argazki gutxi zaudela. Bai. Lehenengo atalean. Lehenengo atalean hori. Orduan nik, Willik eta nik, eman izan nahi diogu buelta bat, eta pixka bat gehiago bete. Egia da... Baina hori da ideia, urrengoan taza imedia. Egia da lehen erakusketa izan duzela arte eskolan, eta arte eskolako aretoa nahiko handia da, eta orain egin behar dugu Galeria Kontraluz, edo AFCN, dela Nafarroako argazkigintza eta zinemagintzako taldean, hor badute Milagrosan lokal bat, Urrobikalea 3. Hori, gero emango diozugu espazio promozional bat. Eta espazio bat pixka txikiago, orduan erraztasun gehiago ematen dugu, kaos hori montatzeko. Bale, hori da zure momentua, irrati gintzan gaude, itzuli gara irratira. Espazio promozionala. Konta iguzu, zer da erakusketa hori, zer ikusiko dugu bertan, zer gatik joan bargaren, nora joan bargaren, saldu zure produktua. Go! Hau nez ateratzen da? Txaiak 3. Otxaiak 3, bale, perfecto. Zuzenean, goizako irratia. Txutxumun bigarren atala, urtarriak 30 zenatuko dugu, baino otxaian 20 arte egongo gara ostegunak eta ostiralak. AFCN, Kontraluz Galerian, Urrobikalea 3,
uste dut, Egongo era esan zaitertatik, bertan egongo zaretela zuek, fisikoki. Presentzialki. azken ez prekaria eta lanera joan beharko naiz, baino, bai, presentzialki zaituko gara egoten egunero. Vale. Han. Ostegunak eta ostiralak, beraz, badira, uste dut 8 egun guztira, eta hori, norbaitik nahi du etorri, hasta azken batean, idaz dezala, eta joango gara. Vale, osea, que da, erakusketa bat, ez bakarrik erakusketa, argazki erakusketa zuk ikusteko, Baina zure korputzaren erakusketa. zuekin ere hitz egiteko, komentatzeko, Bai. egoteko. Osa, nire gustatuko litzaidake, niretzat, hoberena izango zen, erakusketantatik eta lagun bilera hauetatik proiekturen bat ateratze da. Adibidez. Wow. Ez? Eta hau izatea espazioa non jendeak alduen hori hitz egin, Oie. proiektuak partekatu eta taldeak sortu. Pues ni libre nago. Noiz. Este azke, ostegun eta ostiral hontan. Claro, zigan bergara. Noiz. Ostiralean. Ni ostiralera ezin du. Baduen ez daude libre ostegunean eta ostiralean. Homofoba. A ber, Daniel, gaur da, hautseak 3. Otxeak iroia. Orduan bai, joan Homosexual. gaitezke nahi duzun. Bortzen edo 6 guazen. Bai, joan gaitezke. Eta han aurkituko gaituzte gure jarraitzaile guztiek. Eta erma ditugu gure gorrak salgai. Horixe da. Hori da, eman gauzak sortzeko. Mertxain Etorri. guztia. Tomateak bota. Botataria. Bai, mesedez. Uste bulitzetuke artistaren bat izan bada eta derrepende apurtzen du dena. Berak artea sortu. Gertatu izan da. Ia. Eta nik gote manizta jartzen bat nire argazki bat ola paretan, aserratuko zinen. Ba, ez, ojala. Bai. Vale, egingo dugu. Argazki bat, eta nik Osa, proiektu hau papel pusketa kolektiboa- bat, en plan, bizum telefono honetara erosteko txapela. Proiektu hau kolektiboa izaten bukatzen badu izango zen marabila hutsa. Vale. Zer argazki mota ikus dago. Itxusiek. Denak itxusiak hori usteko. Ze gustatzen dizu zuri, pertsonak argazki, osea, pertsonei egite argazki. Bai, nik bai azken hilabete hauetan, edo urte hauetan, gehien egin dutena izan du da nire bizitza. Orduan, lehen esan dutena, ni saiatzen naiz kamera bat gainean ematen, eta asko dira analogikoak edo lo que sea, juergetan, edo etxean, edo lo que sea. Hori, nire bizitzako argazkiak, ezakit, adibidez nire referente handi bada Nan Goldin, Nova Yorkeko argazkilari bat. Horrekin laster sartuko gara. Vale. Eta bere argazki guztiak dira bere lagun kuadrilla. Ezakit, berak bizi izan du mundu hortan bere lagunekin lanean, bere lagunekin ohean, bere lagunekin juergan, eta bere argazki guztiak horrelakoak dira. Horik, trabestiak eta zeizel, 80. hamarkadan, orain bizi dago, Nan Goldin, hor. Nan Goldin. Bai. Eta nire argazkiak badira zerbait antzekoak, ze azkenean nire bizitza kontatzen dut. Originaltasuna uste dut ez dela heldu kontatzen dudan gaingatik, baizik eta nire bizitza, nire perspektibatik kontatzen dutako. Eta gauz gehienak horrelakoak dira. Ez dakit badagoen argazkiren bat prestakuntza handiagorekin, nire partetik uste dut ez, Willik agian zerbait aurkeztuko du. Baina, nire argazki badira oso kaotikoak, zikinak, mugimendu asko, dago bai. mugimendu asko. Ikusi ditut, etxea daukat eta argazkiz. Eta beste pertsona batekin lan egiten duzun momentuan, gertatu zaizunez bet zure lagunaren Willyren argazkiren bat gustoko ez izatea, eta viceversa. Bere zure argazkiren bat gustoko ez izatea. Movida. Beste egunean elkartu ginen, gure argazkiekin, bakoitza bere selekzioarekin. Willik aurkeztu zizkidan 20 argazki, eta ni agertu nintzen 80 argazkirekin, en plan, plonk! Tori hemen nire argazki selekzioa, eta horrebili ginen argazki asko botatzen. Asko. Botatzen? Bai, gure argazkiak oso ezberdina dira. Niriak amaitu dute titularki? Zurea bat euma badago. Ai, Zun kide. biona bat euma badago. Ai, Bai. Oh my god! Ke hau badakit, ze pasadan ostiralean egon nintzen, baina bakarrik. Baina bai, gure Azpimarratzea argazkiak da. oso ezberdinak dira, orduan saiatzen gara konexio bat bilatzen argazkien artean. Vale. Hombre, lehenengo ataleko argazkirik oberena edo gutxienez popularrena bazen Willy Torres kamiseta gabe. Bai. Esan nahi dut. Eta ni argazkia Pues, orduan badago. pues porque la gente cogea de la pierna que cogea. Hori da. Orduan, sin más, tiran más que dos carretas. Pasako gara agian, azkenengo sekzioarekin, Igor denbora! Igor dabil.
erretzen. Wow, Egingo ditugu perfecto. mini jolasak, egingo dugu flop kulturako testa, Testa dakazu prestatu egin dut. biziki prestatua, Bai. eta gero eusko trivial. Zuekin Azkar guztiokin, azkarrengo dugu. Testa. agiar mendinueta. Mugikorra behar dut. Ze. Mugikorran apuntatu Eske, da dena. hombre, ara. Lovely, berena. lovely. Zure ez dara Team Iluna, que barbaridad. Bai. Bai, Izan ez Iluna munduko beti. pertsona bakarra Team Argia. En Bai. plan, Utzi mesedez iruzkinetan, zarete Team Iluna, Team Argia, Team Albina edo Team Behar. Guazen jolasarekin. Artxik. Artxiki. Venga, erreferente bat. Nan Goldin. Vale, nori azten da? N-A-N-G-O-L-D-I-N. Nana bezala. Nana, bai. Nana bezala, Nana Nan Goldin. Goldin. Nazioarteko Ellie Golden. nortasun agiri Golden. Vale. Pop kulturako momentu bat. Vale, bi markatu ditut, bat Lady Gagaren aragizko Vale, zeinekoa, eta vale. bestea Dibainek Pink Flamingos pelikulan txakurren kaka jantzunean. Perfecta, Miss Perfecta. Gutxi aldarrikatzen dugu Pink Flamingos Bai. podcast Hay honetan. que comerse las cacas. Hay que comerse las Las cacas. perros. Pelikula bat. Nik egingo nuke. Nik ez, baina Ni adelante. arteagatik, osea, zuk eskatzen badezu korto batean, Mhm. kaka bat jatea, egingo dut. Gero giardea. ¿Qué pasa? Gero giardea. Marikoiek egiten dute egunero. eta ez Nik dut badaukat gertatzen. giardea eta ez dauzkakarik jan. Pelikula bat. Mister Vale. Gay. Beste bi apuntatu ditut, bat Rek. Vale. Out of nowhere. Bai, Out of Nowhere. Rek da pelikula bat asko maite dutena, eta Nahi nau behartu ikustera ez dut ikusi nahi. bai, behartu Behar? behar dut. Behartu. Behar dut. Behartu behar naur. Pelikula ikustea asko maite dut, ere oso mugimendu asko dago, oso zikina da, eta ez dakiz zergatik maite duten beldurrezko pelikula hau. Vale. Eta bestea izango zen Paul Urquijoren gaua. Vale. Eta asko me pila gustatu zitzaidan. Ja, niri Paul Urquijo, badakigu entzuten ari zarela hemen miresle, bai. Oraindik ez dakigu queer komunitateko azaren edo ez, baino... Etorri Badago- kontatzera, jakingo etorri dugu. kontatzera. Badago- Atzera mairutik podcastera. Rollo boio bat horre. Ja, eta Akerbelt, Akerbel. Intersex... Nik hori galdetu nuen Paul Urquijori, ze Benetan? estrenaldia joan itzen, eta esanean, que me encantaba, monstruo estrogenatu hori. Ez que niri me encanta, eta duragoko azokan esan nuen gauza bat, eta horretik pentsatzen dut, jakine dut, ea Paul Urquijo LGBT komunitatekoa den, jakiteko ongi iruditzen zaidan, edo ez, batean monstruo intersex trans hori egitea. LGTB. Orduan, jakin nahi dut, ze iritzea dauzkat bezala. Disko bat, Diskoak bat, Todo perfecto. Bjorken homogenik, Homogenik. Oskorriren 25. urte berrena. Atoma por oie, culo. txiga, de verdad, Fuerte, dena ezin da bizitza honetan, Arka, Ruralidades queer. Arka, Ruralidades queer. Bjork, Eta Oskorri. Oskorri. bisexualitate. Ruralidades queer. Jo, pues nik uste nuen esan nuela art pop. Arpo, bai. Baina horrenago oso... Zena jago zu Oskorri edo art pop. Arpop. Bai. Da, Wow. cuidado, Oskorri, Oskorri. Jarraitzen dugu. Atzuntzun nuen, gauen, ora. Eta bizitza Eta esan zenuen, Nik hau uste esan dela- behar dut flop kulturan. Zen nire etxean beti egon da Oskorrien disko hori, eta orduan Vale. da pixka nostalgia. Ja, gauza. plan, vale, ongi. Nire txan Casiano entzuten zen asko. Bai, Out begira. of nowhere. Nire txian, mana. Isiltasuna. Hori da. Nire gurasuen garrosu. Pues hori ez da ez broma, ere. Telesail bat. Takitaz jarri dut, baina, bueno, ez Ah? dakit, ez ditut gehiago ikusten, orain txea ez ikusten pluribus. Pluribus. Bai. Eta noiz ikusiko duzu Deli Heated Plus. Rivalry? Ez Pluribus que ni bukatzen. jarraitu dut obsesionatuta Ja. baurrengoa Heated Ikusko Rivalry. dugu. Gorrotatzen duzu norbait. Norbait ez dakit, nik jarri dut zerbait, el konkiz. Boa, total. Que sacada, mendinueta. Total, el conquista porqueria hau. Bai. Zera- Ez galdu gure urrengo kapitulua. Da pixkat, salvame folklorikoa, ez? Baina gaizki, Hori da. osea, nire ustez konkisaren arazo handiena da serio egi hartzen dutela. Mordoba. Bai. Serio egi hartzen dutela. Erlazatzen Jambi baziren. zutxerrian gibela. Eta baldin bat zegoen, como más mamarratxeo, más tal, eta uste baduzu ella egiten gizonak emakumeak eta las frikis. Eta egin pues, lip sync for your life. Ojalá, Bai. ojalá. No, es que serio egi hartzen dute, eta hori da arazo handiena. Gizonak emakumeak eta las frikis da feroz. Hori da fuertea, Feroz. Hori Hori da mantendu, fuertea. hori mantendu. Binarias. Las Trinarias. binarias y las no binarias. Hori da. He, him, she, her, they, them. Kiki Buah. Boua eta Pepe. Ura, bera eta besteak. Nora, bai. Norekin ikustunik kolaborazio bat. Anoni. Anonimamente. Eta jogurinaekin. Berdina die. Ez duzu ez argazkilea da jogurina Ez que nez jogurina. Jogurinak ditu... Egia da, egia da. Jogurinak ditu igual Nafarroko berrogeta jogurina. hamar fotografia sari.
Izango La zara pila gustatzen zait. urrengo Bai. jogurina boroba. Wow, que fuerte, Seguro que Digo, zen. el españoleko No, titularra. hori ezin da esan. Bai. Ai, ama. Norekin ez zenuke egingo kolaborazio bat, el español. Charlie Kirk. Porque tal, ¿sabes? ¿Por qué tal? Bai, ezin delako. Claro. Baina, ez dakit. Kolabo postumo bat eskaintzen badizute. Claro, Ez da fotografia postuma. Eta zen bada Erika Quirk, eta esaten dizu. Erika Kirk dena. Vale. Sarrero haiekin, nahi duela Rey Misterio. Wow. Increíble. Vale, norekin ez zenuke egingo kolaboraziorik. Hori, Charlie Kirk? Ai, egia da. Claro. Norekin egingo zenuko borroka dela inon? Me cago en tu puta madre. Danelekin. Irabaziko zen idake. Pero Lan, vamos. no regarbituko du aste honetan komuna. Bai, por cierto, ni naiz. Por cierto, falta, eh? Edo, Bai. Lumak, Bai, barrotik deskuidatu dugu bastante, bai. Lumak Travesti Fest, Bai. Royal Rumble. A Hori puño limpio dena. Zora Me garria izango encantaría. litzateke. Me encantaría. Lumakeko puletik nork irabatzen dago eta zergatik Cornelia. Osea, borroka guztion artean. Bai, Bai. batera. No, batera ez, porque... Batera. Vale. Susi Puss igual, eh? Ja. Susi Puss oso altua eta oso indartsua da, eh? Bai. Mega, bukatzeko Eta ni oso antxoan. Nik ies egingo nuke, gauzak diren bezala. Osea, Jarrai norekin egingo dezagun. zenuke borroka, joder. Zer reality show irabaziko zenuke? Nik argi daukat. Zein, ni ez dakit. Casa de los Traidores. Zer da hori? Zer Casa da, de los Traidores. Badakizu lobo jolasa, en plan el pueblo duerme. Deitzen da, ez da, la Casa de los Traidores. Ba, Ez que ez nahi reality Zakit. jarraitzailea ni, eh? nola ditzen da? Iluminada. Ez doritzen. Bueno, la Casa de los Traidores ez. Crónicas carnívoras. Traitors España. Traitor España. Ah, claro, zeharo diferentea da. Vale. Crónicas carnívoras. Kronikaz karniboras bai irabaziko zenuke, bai, hori egia da. Qué asco. No, zer irabaziko zenuke? Nik uste dut Traidores. Masterchef? Zare, Sukaldari munduko pertsonarik Sukaltzen du bai. sospetxosoaren aurkakoa zara, beti. Bueno, baguazen orai testarekin ja, ez? Ja, ai ba, igual hasi ditut. Ah, toma, por Ez, culo. ez. Ez, hemen daude. Venga, ingo dugu ja kultura jolasa. Azkar esaten digu. Igor, bueno, ba, zure arazoa da. Eta guazen... Berrogeita, amazazpi! Me cago en riau, Ez venga, que Mendi ja, hitz egiten dago oso lausoki. Venga, Mendi, listo, venga, jarri musika dena, 3, 2, 1. Zein mendialdetan du sorburua Urola ibaiak, Aralarren, Elgean, Aizkorrin? Ez dago denboraik. Aizkorrin. Arrasongi, Ah. bai. Zein eliz barrutitan egon ziren Bidasoa ibaiaren bazterretako herriak 16. mendearen arte, Iruñakoan, Baionakoan, Kalahorrakoan. Baionakoan? Bai! Zer urtetan argitaratu zen lehenengoz herria euskal aldizkaria, 77an, 49an, 44an. Bigarrena. Ez, 44an. Nola esaten dute gipuzkoarrek zu zara, zu zira, zu zera, zu zare. Zuzira? Bigarrena zen? Zu zera. Hori. Zu zera, oso ongi. Zein urtetan irabazi zuen Sebastian Lizasok Euskal Herriko bertsolarien txapelketa nagusia? 80an, 86an, 83an. Azkena. Ez dakit. Ez, 86an. Zein taldetan jokatu zuen Pascal Ondartz rugby handiak? Rugbilari handiak. Abiron Bayonaizen, Biarritz Olimpiken edo Saint-Jean-de-Luz Olimpiken. Biarritz. Biarritz, arrasongi! Oso ongi, bi Oye, gaizki bakarri. Bastante egin dezu. La más- Wow, puta. eta nik nahiko ongirakorri dut, ez? Bai, oso ongi egin dezu. Ba, hau izan da dena, mila esker, Asier Mendinuta. Zoazte bere... Asier Mendinueta, nola da... Abildua, Asier hace fotos. Asier hace fotos edo Asier Mendinueta. Oso ongi, eta ikusi Proiektua bere ikuskizuna, Bai. bere... Nezten da? Bere grinderreko profila. Erakusketa, agur! Erakusketa, agur! Gora hartzak!